Kantuz hasteko ordena dakar, jendean isiltasunak, arratsaldeon hurbilekoak, lagun eta ezagunak, berriro ere alaiak eta biok bersozko jardunak, gaur ezagutu behar dituzu segurako ostegunak, segurako ostegunak. Gabon poztena izabiatzeaz, sortutako abenturan, fama aurretik bazen eukaten naiz jarrian eukan dudan, eta harritu ere egin naiz ta ez jausi tristuran. Ostegun batek zenbaterako eman dezaken seguran, eman dezaken seguran. Arratsaldeko 8 eta ostatuak bete lurrun, hemengo jende hurbila ara nola gerturatu zaigun. Zazpitarako bertan geunden gu, hemendik ez oso urrun. Ni lotsatzen naizta zuk esazu guk zer meriendatu dugun, guk zer meriendatu dugun. Nik esango dut naiz eta ez den normala eta kabala, gaur txuleta bat oso osorinik bakarrik jandu dala. Iparra eta egoa naizta deitzen dio zuen ala, guk elikatu egin ditugu, batez ere mendebala, egia da mendebala. Ekia eta mendebaldea pentsatu zazu ze orden, baina ala ere soziedadean meritu dena Ramonen. Hiru txuleta eta urdaia barrura sartu ondoren, 10 urteta ez dut ulertzen Añargal nola nagoen, Añargal nola nagoen. Bai argaltzaude argazkietan antzeman leiken antzera, horren beste jan eta alere gozetiaren tankera, azalpenen bat edukiko du horrek nere araberoa, digestioa egiten duzu urte batetik bestera, urte batetik bestera. Nunbait orain da gure asteko denboran, baina duda pixka bat sartu zait lepora. Ez dakit joan barrara edo taleiora, zu geintzazu barrurantzetan kanpora, zu geintzazu barrurantzetan kanpora.
pixka bat arraro, nik barrura esan duzuta zu kanporago. Norabide guztiak kartelan ondago, norabide guztiak kartelan ondago. Hori bilatzen ez da alaia erraza, begiak dantzatzea hain da efikaza. Aukari bealdea da hartu dio traza, martxoan ere pentsa nolako terraza. Martxoan ere pentsa nolako terraza. Terraza dute ezain terraza beroa, ni berriz naiz fidela beti bezeroa. Ziurtatu dezagun gubiok geroa, zu kantatu iparra eta nik egoa. Zu kantatu iparra eta nik egoa. Ongi zehaztu duzu gainera ahotsez, ez dizut erantzunen albada bisosez. Metafora ikusi dut nik bide zorrotzez, egoa beti berota iparra hotzez. Egoa beti berota iparra hotzez. Metafora horri zer esango nioken, hainbeste begirada itxuta miopen. Indarrari pixua nik ezin diotken, leioa beti ez da zabalik egoten. Leioa beti ez da zabalik egoten. Baina zabaldu da ba alakoren baten, kanpoko hauei zaila dago antzematen. Hauek beti sufritzen da beti jasaten, zuek ez alduzue deus ere edaten. Zuek ez alduzue deus ere edaten. Ez zaienez gustatzen mozkor egostea, nahiago dute hitza kanpoan jostea. Langileena baita hemengo ospea, zeinek kontratatu du hemengo postea. Zeinek kontratatu du hemengo postea. Postea ikusi dut haze favorean, leku batzutan baino askozaz hobea. Mutil bat geldia eta mutil bat noblea, honi emaiozue soldata doblea. Honi emaiozue soldata doblea. Eman soldata ona edo eman paga, berantz makurtu baita bere begirada. Dena da lan zikina eta dena da traba, beretzat osteguna posteguna da. Beretzat osteguna posteguna Lehen atxedenen kantatu dugu, guk azken agur bezala. Ea ba hurrengo taberna den handia eta zabala, ta imazera gentozela gu jakin eta berehala.
Ni galaiari kontatu diot, hau nahiko txikia zala. Ni galaiari kontatu diot, hau nahiko txikia zala. Baina imazde egin zioten, imaz txikiari kendu. Eta gerora begirazazu zeinen eroso gauden gu. Naiz eta amets endaikoa den eta ozen nabarmendu. Kasu batzutan bilbotar batek gaina esageratzen du. Kasu batzutan bilbotar batek gaina esageratzen du. Taberna honek oso ederki iragana duten bora. Urte betean oarkabean pentsazazu zen mejora. Lehen kantura hurbiltzen ginen eskilarape ondora. Orain pentsatzen hasianago nundik igotzen den gora. Orain pentsatzen hasianago nundik igotzen den gora. Garai batean taberna bat zen txikia iaia den da. Baina obrako prestatu zuten bai lurra eta bai agenda. Oraintxe egin berria duzu, duda ergelen zerrenda. Orain igotzen nahiko zailago eskalatu egiten da. Orain igotzen nahiko zailago eskalatu egiten da. Gabon berso zale finak, urbilak eta urkoak, lengoko poteokoak edo maingurukoak. Orain kantatu behar direnak, ez dira liburukoak. Ea badiren liburu baten agertzeko modukoa. Afari eder honekin kexatu ere ezin ba. Denak ilusioz kantuz, gauari jarri naiz ginda. Naiz liburutan ez den kabitzen, horko aulkien dilinda. Zuek partaide izan zaitezte, guri koruak eginda. Mesede bat egingo diguzue, jarri zaitezte otoi, mesedez, elkarri begira. Amets, Katalunia, Araia, Euskal Herria, elkarri begira. Zer diozue, elkarri esateko? Naizta Luisliaken kantak itzultzen ibili zen Xabier Lete. Politikoek ezin aldute itzultzaile lana bete. Hainbeste urte borrokan eta pentsa zenbat hilabete.
Lehenago aintzindari zineten, orain zeren zaizaudete. Naizta zain gauden, zuen zain gauden, herri independientea, izateko zaila mantentzea, duinta koherentea. Zuek isilik zeundeten lehen, dena pereza nekea, guk sua gendunta duda daukat, zuena ezote denkea. Pipertuarren guztiak, geroko egun moretan, lanean segiliteke, transmisioan orekan, ikasiz ta desikasiz, serio edo brometan, ni liuratuta egon naiz, zuen eskola honetan, jarraizazue horrela, ipar ego koloretan, lagun izango garagu, denboraren desorekan, jarraizazue luzaro, aurreko urteen horetan, Euskal Herrian landatzen, gereziondoak loretan. Ta zabaltzen joan dadin, festa honen oihartzuna, estimagarria zinez, jendearen erantzuna. Kataluniako begiak argituko du eguna, agian handik etorri, liteke biharamuna, eta elkarrekin landu, gentzake etorkizuna, zer da baguk nahi duguna, ezpada askatasuna, anaitasun, aizpatasun, edo aurridetasuna, alaiaren ametsata, ametsen alaitasuna.